bizikletan atala bukatzeko, igantzia etorri naz, Euskal Herrira, Nafarroa. Hemen bi lagun dauz, eta aurrestik ibili gara mendiko bizikletakin, karreterako bizikletakin. Eta gaur, gelditu gara, descenso egiteko, saltoak eta velozidadea, ez? Orduen, ribertsu nau, gogoakaz, baina, Dios, a ver. Apa, montilek! Zer modu? ¿Qué pasa? Zela ban? Zer moduz, Martxel? Bueno, hemen gauz, Euskal Herriko bi fenomenokaz, Zer daudena, zer da guzti hau ba? Orain gauden paraje hau da Irrisarrilan. Park aventura bada, baina oraindik ez dago irekita. Ari gara konstruitzen eta izango ditu aktibitate pila bat. Aktibitate bat da bizikleta, lau zirkuito jaitsierak egiteko eski estazio batean izaten den bezala, nivel ezberdinetan banatuak. Eta gero, hemen daukaguna da bir parke bat, eta aurrak ikasten izateko bizikletan ibiltzen, pixka saltatzen, eta nivel profesionaleraino izateko. Horti botako gara gaur, ez? Horti botako zaitut. Bueno, eta kontau, ez duzule esaten ez ebez, mundu mailan konpetitzen zauzela, ez? Profesional bezala mundu mailan lehen gurtin egin lehen biziko urtia, aurten bigarrena. Aurten bigarrena. Bai, eta duela azte pare bat bukatu nun temporada eta guain hemen. Ondo, ez? Bai. Hori biziketa zeta, neurtzako? Eskularruak eta jodeila de Dios. Hemen badire lau zirkuito eta orain hasi behar dugu erraxenetik. Nik uste dut pixka bat Bueno, erreza zeu neurtzako, errezera ibili. Azteko, eta joanen gara poli-poliki zailtasuna sartzen, eta da dubiakin, peraltiakin, eta da super divertidoa. Ales nolako pertsona den, azken zinean animatzen dago eta guztiekin, eta descenso egitea, nik, ez zaitik gauza zaila iruditzen. Dena ere baitzen nibeltan ibiltzen zaren, ez? Ja sartzen mazera marroietan, pues bueno, etikoa. Zu lasai guk bilatuko zaitugula. Bale, bueno. Ai. Hontxeazten da momentu, Lortu dute Julen Zubero ustea, basoko bizikletakin, baita karreteratik Markel Irizarregaz, eta oin egoi eta da Martxel. Espaldi madozti itxiten oso atzean, edo ia gauzek ondo iten da zen. A ber. ¡Guau! Arriba egon da hor! No me ha pegado! Momentu baten, zirkuitoan lehenengoko laurdena eginda, jode, de repente goik. Venga, Martxel, etorri esate hona, salto txubeta huela hemen. Eta, ondire salto bi. Salto bat, 3 metroko pasarela batetikan 8 metro luzerat. Adi, egon zatezie, bitu, benatzean, 3 metro terditik eta 8 metro luzeran, Martxelek salto ingo dago orain, Ni nau, urduri, bakarrik ikuste hemen. Martxel esperientzia asko deko saltuetan, baina lehenengoko lan sarrera, trampolin horretara, apurtzuet tekniko izinde, eta hor kale inezkero, kriston hosti hartzean dozu. Salto handi bat baduzunean, azkeneko momentuan ezin duzu frenatu. Frenatzen baldin baduzu gelditzen altzara mot eta erori. Orduan, badire puntoiek dire garrantzitsuak ez frenatzeko. Pentseu du gauza, baloratu dau, salto ikusi dau, neurtu dau, justo kastainondo bat egonda, eta nik ez da, venga, Martxel, lasai, nik igonaz kastainondora, apurtu da sosto batzukon, trabarik iteko, orduen, ipini da, kontzentraute, serioan, eta egonda guai, nik kantau dutxet, okei, ready, set, guazen, base jauzien bezala apurtzu eta mineteko berari, ready, set, guazen! Eta hartu du velozidadea, eta halako baten, airean, eta no cago en Dios. Izan da la leche, eta gero egon da guai, heltzen da, bizikletak dira aldean, eta orduan inbotate hotxe egoi. Jode, Martxel, estrenatzen dozu saltoa, ze inopez ez dau salturik egin, ez? Hau dena konstruitzen ari garenez, ez egon probatu eta Martxelek probatu du, eta izan duzu suertia ikusteko. Torretitan! ¿Qué pasa? Oso ona, tío. Jode, ¿qué pasa? Epa! Hakizu estreintzu duzula saltua, zegoela probatua. Bai, cabrones! Engainatu diate pixka bat hasieran,
Bino, banu, ni azkenin salto pila bat ditut, orduan, pues, biztara ja más o menos ikustela nun zein barra nun. Orduan, rampatik ja atera nahi zenean, ja banekin denon gehiago nintzela, orduan, pues, sensazio hona izan da. Hori da, ona, estrenatu duzu saltoa, Hase, kabroi, alako lagunek ukitea, Bai, dena probatu zutela eta dena gezurra. Ibar ere gauzak ongi, eta gero, pues, probate bateko ona. Oso ona, Bai, Martxelek nivela handia du, ja, eta internazional mailan konpitzen ari da, eta salto handia da, baina Martxelek hori baino askoz handiago egiten du, eta gero ikusko zarratxaldean indorrean saltoka, bere espezialitatean, nola ibiltzen den, eta ze gauzak egiten dituen horrelako tokitan. Esto saltetan ikorti goitik, ni pala de Dios. Alesek salto hori egiteko, pixka gehiago entrenatu beharko zuen. Fenomenos, hartu erko bizikin tazutanik ere. Venga, guazen! Venga. Ez dakit, espero nuen pues, pixko mantxoago eta hasian ikusi diotenin pixka bat galdua bizikleta gainean, bino ja bigarren bajadan ja aditzongi. Bai, horrelako egunak beti izaten dire agiz politak, ez? Azken finean bizikletan ibiltzea guri gustatzen zaigu, baina beti jende berriakin eta jendeari erakustia eta zer egiten dugun, eta ero gainean norbait ere ale bezalako animatzen dela egiteraz, pues, beti du bere puntu hori, ez? Eta niri gustatzen ezkitarlako egunak. Apa, botilek! Jode, ze ona! Oso ona, Guapo, Jode, oso guapoa, oso ona, Gozatu du pillo bat, Bueno, Martxel, jode, mendeko zuen kriston zirkuitoa, guazen salto batzuk emoten emetik, Edo ja, ni ja biso hartu dutxet. Bueno, ikusten bezala dago dena guztia eta menez... Baina, bai, ezin Ezin da, orduan, pues, guain bizikletak hartu eta nire itxera joanen gara. Jode, zure etxera? Hombre, Zer da, zirkuito indorra dako zuon? indor bat, bai. Bai. Baina udaberrian etorriko gara, Bai, bale. Probatuko duzu dena. Venga, guazen ba! Nire aitaren pabaioiera joango gara, bertan pues, salto batzuk dauzkat, hor entrenatzeko neguan eta bar, hori ja da pixko zaila beretzat, bino badut piztina bat espumaz betia. Orduan, pues, animatzen den, ikuste baiet. Bildurregaz barriro be, ze topeko dugun bertan, ez? Zere, olako saltuek eta itea bai, politu da ikusteko, baina ez da hartu eta botatenaz eta listo, ez geusekin badire patzadaz, bezelan, min handie hartu aldozu, ez? Orduen, hori, aber zer nora eramaten doztien. A ver. Ze tinglau edeko zuen hemen montatote, Martxel. Jode! Azkenen... Ikusita udana, rampa imeste, ostra. Bildurra monten dago, meno botea, Bildurra monten dozte, ze, karo, probatu bako, dolako bat dan bat. Nondik azten gara, zeiten dugu. Bizikleta eta probatzen. Azkenean hasiko gara, lehenbiziko gauza, kamala estikan pixkot. Barrura. Kamalaste, zapatiak dute edo... Bai, favorez, igual bateko, Ikusten dut hor zer dauen, hor bizikleta eta hemen ikusten dut bai botea. Botean zin behar da. Horrere ezin kaso dira. Dibes hartu, nik barrakata moduen, bitu zue, Eurobi, Bueno, la cosa que lehenengo sartu zatezu, Edo zerik ez dakit hor bizikletan zerein. Sartu zatezu, ikusiko txut emetik. Vale. Sofare egongo naz txoten, a ver, ikusten, zeiten duzut. Berotu nez, Bai. Jode, lento gorra da, Hombre. Adios. Bai. Pues orain hartuko dugu bizikleta bat, eta probatuko dugu, kapazazaren salto egiteko. Kanpotik egiten aldugu. Eta han hartzeko espumana saltatuko zu. Bueno, lehenengo zeuri ikustea eta... Eta gero ni lagunduko izun, ni lesionatua egondu naiz eta aspaldi ez telebitzen hemen. Ni egongo naiz ibiliko, osea, ni lagunduko dizut. Bueno, erakutsiko ez duzu zuzor, ez? Martxelekin batera hemen. Bueno. Bueno. Venga! Ala! Buah! Ze ona. Joder, tío, ¿qué es eso, macho? ¡Qué flipe, tío!
Bildurrak, orde? Nondik, hortik? Karreria bat behitetik eta... Kapaz izango naz? Bai. A ber, Ezin do pentsa basko, unikamente goi, supara esate ramparen ondoanan, Ia hosti bate bat, karo, rampa dau super vertikal eta ia atzera katorreko nazen. zu pasateko zera. Bai? Ni are egongo naiz per segundo bote. Venga. Venga, guazen ba. Vale, hor. Ya está. Ales azken finean, pues, flipatzen ari da eta pixkat atzera botatzen ari da, baina gauza bat normala da. Azken finean, hombre, hemen Euskal Herrian gaude eta berako mutil bat da, eta hola ikusita da, bueno, nire egiten da Kopa Internazionaleko piloto bat, eta maila egita handia du, eta hemen ibiltzeko, pues, behar da maila bat. Da urrungo baterako, ja, bitu, erronkak ezin dire holan egun batean egin gaur hau, eta bitu, etorriko naz, eta apurtxu beti bilten nazenean, botako na sorteik. Ja, dekot erronka bat. Hori, hau, urrengokoan, bajatu na sorteik. Ikata pasa bat, nik azken batean beti, edo dutute gaur, txirrindularitza bakarrik existitzen dela errepiedeko karreteran, eta ikusten dugu txirrindulari, baina ez dakit, ibili naz mountain bikean, zebokaz deskurri dut beste mundu bat. Beste mundu bat. Beste mundu bat. Ongi etorri gure mundura. Tio, oso da, mi esker, Zuri. Pasa bat ikustea, benetan, Nahi duzen hemen egonen gara. Bueno, gure lagunekaz gozatu dut pilo bat, benetan izan da kriston pasada, sentidutea, velocidadea, abiadura, ez dakit, saltuek, geuse asko nahaztuten dauz. Bueno, baina agurra izango da, 2000 kontetan, truko bateko lahortze hor pendiente, batzutan etxako lahortetan, zailtasun handi edekona, eta agurra horregaz, Martxel? Venga, segi bagora.